Denak etorri dira doktore eta guapa. Gaurko egunak holaxe merezizula da. Eta pelukeritik guztiak pasata. Pelukeri batentzat negozio aparta. Medaion zu bazina unai pelukero. Ezan inorretorriko beiratu ezkero. Lana izango zenuke ez espero. Eta bertso txiki bat botako nun gero. Andrezkoak gustora gizonak aserre. Etzenuke egingo gustoko ezerre. Nik egingo nieke seguraski aurre. Aritu beharko zenun baserrita larre. Jarriko bailukete igual ardi mozten. Hortan asko ez dakit ez didate usten. Norbait hasiko zaizu azkarrera kusten. Ikasten zaila naiz ni ta erraza azten. Lanerako Bixentenik ez dut balio. Pentsatu behar dezu zeo zer serio. Pertsolari argatik naiz ni propio. Hemen alperrai gaizki beiratu goizaino. Jendea jarria da ja errezelotan. Baina lasaize ondo gabiltza bertxotan. Elizan ez da sartu entzun dut askotan. Ta baini etorri naiz errezatu asmotan. Baina berandu Santa kanpoan geratu. Baino amaiketakora azkarra puntatu. Baina zukaina ardo hoi bai ez dut hartu. Muño azkarra dala ezin da ukatu. Beraz morroi bat inor falta badu hemen. Begira maiburuan ze polita dagoen. Lotuko nituzkenik biguztarri bere. Horako bigote bat dikutziko nuen. Baina horrek ere ez du langirian pinta. Hori dago lako lehen lan asko eginta. Gehiagotan egon da mailan jarrita. Papera egiten zun ta oso polita. Papeleran eginda bi aldu txinara. Horrela urte asko ibili altzara. Aizu txinon aurrean kontuz ari gara. Hauek lan egiten dute txinoen gisara. Baina sukaldariek zer dute merezi. Gehitxo jarri digute behar esaten hasi. Hor jardun dira denak azkar bizi-bizi. Amaiketako esan da bazkariak hasi. Eta lotxa gutxikin eskatu purua. Bertsolariak behar bolako modua. Keak argitzen dio muñuai burua. Ta koñaka eskatziak eman dita purua. Bestela eskatuko nun kafe eta guzi. Zuk barkamenik ere ez dezu merezi. Geroxeagoko gehiago behar dugu utzi. Goizeko 12:00 koñakakin hasi. Zer eskatuko luke gaueko 12:00. Ni berdin ibiltzen naiz momentu guztitan. Gintonikak edanez hau egun erditan. Ai
hainbat mozkor hartu dut, ta hainbat herritan. Oida ezagutzen dudan nik atxur bakarra. Bestea ere dezu, ez autu beharra. Besteak herritako menda oso txarra. Baina eskutan emateu, babata indarra. Sasoian jartzen zera baratza batekin. Baina hobeto nago amaiketakuakin. Gero bazkaia prestau zure porruekin. Ondo pasako dugu bilok elkarrekin. Baina orain kobratu egin behar omen dute. Eta diru atera beharko dugu guke. Gu isilduko gera kafe baten truke. Oso merkea danik, nik ez dut ba uste. Izane jarri dute amaiketakoa. Egia esan zena kategorikoa. Azkaria izateko iaia nahikoa. Ez dut bazkaldu behar nik jandet nahikoa.